Ia iritsi gara atalaren amaierara eta oraindik ez dugu bertsolaritza aipatu. Bai, egile hori fundamentu beharra ez. Bai, gainera esango nuke ahozkotasunan adierazpide nagusietako bat badala, gaur egun Euskal Herrian behintzat. Bertsolaritza jakindula, mendetan zehar mantendu den ohitura horri, eguak itxasten da zabaltzen, da gizartean esakizunetara berritzen behintzat ez, eta horren adierazle dian oski, badukau Euskal Herri mailako bertsale elkarte bat, goiti bera oso ondo egituratu da ona, gero ikerkuntzara biderautako zentro bat Mintzola deritzona eta Xenpelar dokumentazio zentroa. Eta egile da bertsolaritza jakindula, hasieratik bukarako kate begiraino mailaketa behar bezala eramaten. Ahalegin berezia egin duzue gainera, bai bertso eskoletan eta baita ere bersogintza eta bersolaritza hezkuntza sisteman txertatzeko, ez? Bai, esango nuke bertso eskolak diala gaur egungo gure bertsolaritzaren arrobi. Eta hezkuntza arautuak egiten duna da, pixka bat justu aurreko lana. Guk 10-11 urteko neska-mutilei amua luzatzen diegu, bertsozaletasuna txertatzen dugu eurengan eta maite dutenak edo gehiago sakondu nahi dutenak bideratzen ditugu bertso eskoletara. Pentsa, Euskal Herrian 20.000 neska-mutil dabiltzkigu hezkuntza arautuan, 1.008 saio antolatzen dira, 1.000 bertso eskola daude. Eta nik uste dut oso ondo sendotuta dagoen azpiegitura badala, eta gu pixka bat hortan saiatzen gea. Amaia, bersolaritzari buruzko txostenetan askotan aipatzen da transmisio hitza. Transmisio lan bat egindalako iritsi da guregana bertsolaritza iritsi den indarrakin, eta egila da guk ere umeekin hori lantzen dugu, bai historia, bai kulturan daukan garrantzia, bertso zaharren bitartez, eta bapatekotasuna da gaur egungoa ere bai. Eta jolas bitartez, jendaurrekotasuna, memoria lantzen dugu, beste balore batzuk lantzen saiatzea bai hezkuntzan eta bai bertso eskolan bertsoak egiteaz gain. Eta hemen eskoletan zer nolako ariketak eta jolasak erabiltzen dituzue? Hortako errexena praktika pasatzea eta goazen ba. Kaixo. Bueno, Zemuz. Formal behintzat bai. Gaur bisitakin nator. Eta lehenengo, ingo dauna da klasea hasteko eta eztarrik pixka berotzeko bertso sorta bat kantatuko dugu. Garai bateko bertso sorta bat, audio jarriko dizut eta zuek gero segi liburutik. Bale? 74. horrin, ez gea oso animoso hasiko, baina triste bizi naiz eta kantuakin hasiko gea. Triste bizi naiz eta hilko anintzoen Barazan bihotzian Alto! Baita txekabe Eman indarra! Zenuen Mañanaren jabe Sekulan izateko Esperantza gabe Oain ingo deuna da, ariketa da, memoria ariketa bat, baina errimak aintzat hartuta. Kike Amonarriz hartuko dugu aintzat. Orduan, zuk einaut esan marko duzu. Amonarriz eta zuk esan marko duzu. Berea eta beste bat. Eta hola, bale? Ea ba, hasi. Amonarriz. Amonarriz. Irriz. Amonarriz. Irriz. Berriz. Zondo? Amonarriz. Irriz. Berriz eta erriz. Zondo? Amonarriz. Irriz. Berriz. Erriz. Ta diz. Oso ondo. Ea, oain animatzea altzeate. Haidez, amasako parea. Bai. Bale, kopla bat, erdibana. Amonarriz eta Ikaimar berriz, erabilita. Ama begirazazun, adibidez. Bisitan etorri dakike Amonarriz. Ondo pasadegu ta etor zaitez berriz. Zondo? Trailarala, etor zaitez berriz.